Eskerrak eman, orain bai. Antolatzailei, publikoari hemen egoteagatik, Teresa Albaieri gonbidatzeagatik, eta Maialen Lujanbiori ere, nire ere laguntzeagatik gaurko saio honetan. Nirea izango da oso hausnarketa laburra, pentsatu genuen, bi orduko mai ingurua eta gero, segurazki ja denak nekatuta gaudela, informazio asko pilatu zaigu buruan, eta ni bakarrik egingo dut hausnarketa bat, txikia, orain arte egiten ari naizen ikerketaren inguruan. Eta, saiatuko naiz, pixka bat ies egiten modu akademikotik, eta horretan, bereziki izango da lagungarria Maialen Lujanbioren ekarpena, ez? Nundikan abiatzen naiz, hizkuntzatik. Hizkuntzarekiko interesetik nator, eta hor kokatu dut nire burua urte askotan, eta hor nago oraindik. Beti izan du gogoko hitza, izan du gogoko hizkuntza, bereziki hitza, literatura, hitz jokoak, hitz jolazak, nik uste gramatika kenduta, hitzekin zerikusia duen guztia interesatu zaidala. Eta horregatik nago hemen. Hizkuntza eta hitza izan dut gogoko, daukat gogoko, eta haranun momentu batean, nire ibilbidean, biak elkarturik topatu ziren, edo agertu ziren, nire aurrean. Bertsoa eta bertsolaritza aurkitzean gertatu zen hori. Bertsolaritzan topatu den ni, topagune bat, nun hizkuntza eta hitza ikusten ditut ni elkarrekin. Nolabait, bertsolaritzak zubi moduko bat edo marrasten du, horrela irudikatzen dut ni, bertsolaritza, eta bertsolaritzak hizkuntza eta hitzaren arteko loturak ezartzen laguntzen dit. Niri laguntzen dit, zubi bat iraikitzen hizkuntza eta hitzaren artean. Hori da bertsolaritza niretzako hizkuntza eta hitzen arteko eremuan kokatzen den muga bat. Hizkuntza da ozeano moduko bat niretzako, hitza aldiz oinatza da, zerbait zehatzagoa, koska bat da. Bertsoak bietatik duela iruditzen zait. Bertsoak badu hizkuntzatik, bertsoa badu hitzatik. Hizkuntza bertsolaritzarentzat biltegi bat da, kasu honetan euskararen biltegia, bere korpusa, baina baita ere bere tradizioa, bere garapena, bere egoera, bai, egungoa eta etorkizunekoa. Bestalde hitza du bertsolaritzak lehengaia. Hitzak bilatuz eta hautatuz gauzatzen da bertsoa. Eta nire ustez hor dago oso elementu interesgarria, hor dago tensioa. Oso nabarmen ikus daitekena bertso saio batean, eta adibidez orain txapelketa garaia dela, bereziki ikusten da tensio hau, zen aukeratu behar dira hitzak. Hitz egokiak, hitz neurtuak, hitz zuzenak. Beraz, aipatu dut, bertsoak badu hizkuntzatik, badu hitzatik, eta zentzu horretan, bertsoa definitzeko, mugatzeko modu bat izan daiteke hizkuntza eta hitzaren esanahiak aztertzea. Momentu batean pentsatu nuen, bertsoak baldin badauka bietatik, goazen ikustea nola definitzen dugu hizkuntza eta nola definitzen dugu hitza. Abia puntu hau momentu batean interesgarria egin zait, eta lagungarria ere kokatzeko, ulertzeko eta interpretatzeko egun generoa eta bertsolaritzaren inguruan planteatzen ari diren galderak, zalantzak, debateak, eztabaidak. Emakume bertsolariak eta emakume bertsolarien ibilbidea ez da berez gertatu, ez da kasualitatez agertu. Euskal kulturan, gure testu inguruan, hizkuntza eta hitzen inguruan sortutako eta garatutako kulturaren baitan ulertu behar da emakume eta emakume bertsolarien ibilbide eta agerpen hau.
Hasteko ordun ikus dezagun zein den hizkuntzaren inguruan ematen den definizioa eta zein den euskal kulturan emakumei egokitutako zeregina hizkuntzaren eremuan. Ni jodet Euskaltzaindiaren hiztegira. Bere webgunean badago hiztegi bat eta hor begiratu dut hizkuntza, sartu dut bilatzailean eta hau da agertu den definizioa. Hizkuntza gizatalde bateko kideek elkarrekin komunikatzeko duten hitzezko adierazpidea. Historiara jotzen badugu, egun badugu nahiko elementu esateko hizkuntzaren kasuan ere lan banaketa bat eman dela sexuaren arabera. Historikoki hizkuntzaren ardura, euskararen ardura emakumeen eskuetan geratu da. Ama hizkuntza nozioak ezin hobeto irudikatzen du lotura hori. Estu baino estuagoa. Horrela, lehenengo nazionalismoak argi utzi zuen zein zan bere hizkuntza politika. Euskara emakumeen eskuetan ustea. Amek zuten hizkuntza zaintzeko, transmititzeko, garatzeko, erakusteko ardura. Ama biologikoa zirena, etxean, eta bestela umeri gabeko emakumeak, ama sozialak bihurtu ziren, eta euskeraren zabalkunde sozialaz arduratu behar ziren. Ama izatea zen euskal emakumeen eginkizun nagusia. Amaren esanaia polisemikoa bazen ere. Etxeko ama, aberriaren ama, ama andereño, andereño ama. Emakume abertzale batza, erakundeko kidea izandako polisenetra buduak, amatasuna eta amatasunaren inguruan garatutako mentalitatea horrela azaltzen zuen Miren Jonak egindako elkarrizketa batean. Me gusta el de me llamaban el sordica marimacho, ahí va. Otra cosa que me dijo un día, varias veces me dijo un monárquico que había ahí un tuerto, se llamaba Fermín, que tenía mucha rabia, no sé por qué. Ordo, ori, majer, ori. O sea que esa machorra, con un desprecio tremendo. Yo era muy femenina, yo era tremendamente femenina, yo no he tenido ningún problema de machismo ni nada, al contrario, he sido una mujer eminentemente femenina. Y tildaba de macho porque era moderno, porque llevaba una vestimenta un poco pues atrevida y cosas atrevidas, era muy criticada, muy criticada y admirada al mismo tiempo, y imitada también, porque a todo se imita también, ¿eh? Yo creo que sí hicimos nuestra pequeña laborcita, yo creo que sí hicimos, ¿verdad? Para modernizar un poco las mentalidades de tanta maternidad y la mujer en la casa, y la mujer sacrificada, y la mujer buena, y la mujer... Bueno, polisenetra buduak ari zan irudikatzen edo deskribatzen 20. Mendearen hasiera ura, ez? Bueno, baina itolagarri moduan agertzen zen garai hartan, hizkuntzaz arduratzeko agindua zuten emakumeak egoteaz gain, hitza hartzera ausartu zirenak ere hor egon ziren, besteak beste, polisenetra budua bera, eta berarekin batera beste emakume batzuk, politika gintzan, literaturan, antzerki gintzan, hezkuntzan, eta agian bertsolaritzan, seguru bertsolaritzan ere. Emakumeen agentziaz eta emakumeen lan politikoaz hitz egiten digu Idoia Fernandezek. Andereñoak, maistrak baino gehiago zirela gogorarazten digunean. Mugimendu sozial bat eratzera ere iritziko baitziren. Baina 1960garren hamarkadan aldaketa nabarmena gertatu zen euskal kulturan eta euskal identitatearen eremuan. Etnizitate berri bat eta euskal identitatea ulertzeko modu berri bat sortu baitzen. Ordura arte arrasak eta odolak betetzen zuen tokia, hizkuntzak bereganatu zuen. Euskara identitatearen erdigunera igaro zen, euskalduntasuna definitzeko funtsezko elementua bilakatuz. Aldaketa horren ondorioz, ordura arte emakumeen ardura zena, gizonezkoen eskuetara igarotzen hasten da. Apurka-apurka, euskalgintzan, gaur egun ezagutzen dugun moduan, hizkuntza politika eta hizkuntza plangintza, era modernoan, eratzen eta garatzen hasi ziren. Eta esate baterako, andoreinoen arteko sareak,
andoreinoen mugimendua desegiten joan zen desagertu arte. Goazen hizkuntzatik hitzara. Euskaltzaindiaren hiztegian berriz begiratu eta hitzaren inguruan hitza definitzeko ditu adiera desberdinak, baina batek deitu dit arreta. Hau da, hitza, eta da definizioa, agintzen den gauza da. Aipatu den moduan, hizkuntzaren inguruan egindako lan banaketa horretan, hizkuntza emakumei egokitu zitzaion, hitza aldiz, gizonezkoei. Nunbait euskarak eta gizonek bat egin zuten. Carmen Larrañagak esaten digu, hitzak gizonezkoa ordezkatzen du. Gizonezkoak hitzan du bere eszenatokia nagusia. Horren ildotik, Joseba Zulaikak euskal kulturan hitzaren gainean eraikitako ideologia nabarmentzen du. Bertan, ideologia honetan, maskulinitateak pisu nabarmena du. Gizona zer den definitzeko garaian, hitza da ezaugarri nagusia. Hitza eman, baina zeinek eman dezake hitza. Hitza duena, noski. Teresa del Vallek ustapideren hitzak ekartzen dizkigu. Euskararen indarra da bertsolariaren boterea. Bertsolariak indarra kanporatzen du, ahotsa, hitza eta keinuaren bitartez. Orain dela gutxi, Isiar Rozas idazleak bizitzen ari garen des ahotzearen prozesua salatzen zuen. Hitzari bere materialitatea, bere ahotsa, kentzen ari garela dio Isiar Rozasek. Eta horrekin batera bere gorputza. Hitzak gorputz bat duelaren froga da, nire ustez, emakumeek historikoki bertsolaritzatik bizitutako kanporatze edo isiltze prozesua. Hitz bertsok emakumen gorputza zuten, 15. mendean adibidez, baina haranun desagertu ziren, eta 20. mendeko 80. hamarkada arte gutxi gora bera eta salbuespen desagertuta egon ziren. Tartean, hau importantea da, 1930. hamarkadan batez ere, bertsolaritzak bere aro modernoari garaikideari eman zion hasiera. Gerra aurretik, bertsolaritzaren ber sortzea gertatzen da, eta prozesu honetan, hitzaren erritualizazioa ezinbestekoa izango da. Hitzaren inguruan nolabaiteko erritualizazio prozesu bat gertatzen da. Eta prozesu honetan parte hartzen dute elementu desberdinak, ni bi nabarmenduko ditut. Alde batetik Manuel Lekuonak egindako teorizazioa, lehenengo teorizazioa bertsolaritzaren inguruan, eta bestetik lehenengo Euskal Herriko bertsoguda antolaketa. Lehenengo bertsoguda, 1925ean gertatzen da, ospatzen da. Gaur egungo txapelketaren nolabait aintzindaria edo aurrerakaria barkatu. Geroztik, bertsolaritza txapelketa edo jokoaren eskeman barruan kokatu da, euskal kulturan tradizionala den eskema lehiakorra eta polarizatua. Egun, txapelketak duen indarra, eskema horrek duen indarra islatzen du. Txapelketa esparru kualitatibo bat sortzen du. Esparru kualitatibo moduan irudikatu dezakegu, James Fernandezek antropologa esaten duen moduan. James Fernandezek esaten digu, edozein gauza gerta daiteke esparru kualitatibo batean. Bertan, indar simboliko eta errituala pilatzen delako. Une eta gune kualitatibo horiek garrantzi handia dute. Zergatikan, kultur sormenerako iturria bilatzen direlako. Esparru kualitatibo hauetan, ohikoa dena, nolabait, desagertu egiten da, errutina desagertu egiten da, eta bere tokian ezohiko logikak ezartzen dira, jokoan bezala, umen jokoetan bezala, dena da posible. Fijatzen bagara, umea jolasten ari direnean, munduak asmatzen dituzte, eta dena da posible tarte horretan.
Ba, alako zerbait gertatzen da espazio kualitatibo hauetan. Aukera, egoerak, harreman, berriak irudikatu daitezke espazio hauetan. Ez da bertso kontuak, ez bakarrik behintzat. Hitza dago tartean. Hitza eta hitzaren bidez agertzen dira aukerak. Hitzaren boterea errealitatean eragiteko, hainbat gauza eraldatzeko. Hitzaren botere performatiboa. John Austinek ja aipatu zuen eta Zulaikak ere botere horretaz hitz egiten digu Euskal Herrira ekarrita nolabait. Ez da edozein hitza. Gorputz zehatz baten hitza da. Materialitate baten jarioa. Ez da berdina, gizonezkoa edo emakumezkoa izan. Hitzak pisutsuak dira eta izan daitezke pisutsuak atzean gorputzak daudelako. Gorputzak eta bizipenak eta egoerak. Horregatik importantea zan momentu jakin batean emakume bertsolarien gorputz horiek agertzea. Horian emakumea zen edo ama, edo ama Virginia, edo neska zarra, edo San Francisco Bilbo egoten diren horietakoa. Ta ez jaunak parkatu dira, ezen mundutan bizi zarien. Inguruan badukazue, emakumearen eredu mila normaltasunez hitz egiteko, edo zer pasatzen da. Eta bat bertxotan gaietan, da klago, grazia egiten zuten. Ba bien, aneri ez. Horregaz konturatu ziren nahiko ari. Beti zara limite bat ez. Ertz bat hor topatzen zutena. Ba, bueno. Te guztu dut bere merezi zuela, bere alde honak euki dituela nikan nian egoteak edo dena dakoa, eta gaur egun bestera batera tratatzen behit duzela emakume horretu. Bueno, ez horregaiti bakarrik. Esan behar dut ere, ni bertxotan ibili nintzen sasoian, emakumeen mugimendu bat bazegoela sortuta edo sortzen, eh? Ari naiz esaten, 1900 eta 80, 82, ni ez nengoen bakarrik, ez nintzen bakarrik hor bat zeuden, feminista talde batzuk eginak eta inguruan mugimendua. Ba, nahi baduzu, batzuentzako molestua izango zen mugimendu hori, beste batzuentzako babesa ematen zuen, eta zu sentitzen zenun babes hori ere bai. Bai, ba, sentitzen nuen. Zara nolabait, gizartean ere nolabait beste dizkori. Agertzea eta aldarrikatzea, importantea da hitz partekatu eta gorpuztu bat taularatzea, eta importantea izaten ari da hitzaren erritualizazioaren erdigunea okupatzea. Emakume bertsolari desberdinak txapela jantziz. Importantea izan da eta izango da memoria bat osatu eta gordetzea. Horrek pisu eta loditasun bat ematen dio emakume bertsolarien hitzari. Eta aitortza bide bat da memoria hori eratzeko. Ezinbesteko bide bat esango nuke ni. Eta bukatzeko, ba, Maialen Lujanbiori jarriko diogu gaia, bere bertso baten bitartez. Osa, bera